Hondamendia nagusi da momentuotan Valentzian eta Albaceteko hainbat puntutan, azken orduetako uritek eta tornadoek ere ezbehar ugari sortu dituzte. Hainbat erreka eta ibaiek gainezka egin dute eta herri askotako kale eta eraikinak urez bete dira. Valentziako Generalitatearen arabera 60 hildakotik gora identifikatu dituzte dagoeneko. Jarri diote epaiketa data Josu Urrutiko etxeari, 2025ko urriaren 8an, 9an eta 10an epaituko dute Parisko Dei auzitegian 2002tik 2005era etako kide izan zelakoan, helburu terroristak dituen gaizkile elkarte bateko kide izatea leporatuta. 2021ko irailean iragan behar zen epaiketa hori, baina prozedura akatsak zirela eta ezohiko erabakia hartu zuen epaileak. Epaiketa bertan bera utzi zuen eta berriz instrukziora bidali zuen sumarioa. Ordutik bulegotan egonda kasua, goiz honetan epaiketa eguna finkatu duten arte. Polizia biolentziaren 93 biktima berriren aitortza proposatu du astearte honetan Legebiltzarrak kasu hauek aztertzeko sortutako batzordearen bitartez. Biktimen errekonozimendua eta erreparazioa aztertzeko batzordean martxan jarri zenetik landutako 4. txostenean jaso dira kasuok. Dena dela, txosten hau azkena izateko arriskuaz ohartarazi dute batzordetik. Izan ere, lanak gelditu egin behar izan dituzte mediku forentxe faltagatik. Osakidetzaren aldeko herritun bat erdiesteko bidean beste pauso bat eman dute gaur. Euskal Autonomia Erkidegoko osasun sistemaren diagnostiko bat onartu dute Eusko Jaurlaritzak eta ituna adostera deituak izan diren eragile politiko, sindikal eta sozial guztiek ESK-ak izan ezik. Horrela burutu dute osasun ituna adosteko lehen fasea eta bigarrenari ekin diote. Osakidetza ardaztuko duten printzipioak adosteari alegia. Itxaropentzu gaude, uste dugu diagnostikoaren lehen fasea dokumentu hau adostasun handi batekin onar daitekela. Beti ere saiatzen gara osasun itun hau erakitzailea izaten, hainbat ekarpen eta jaso ditugu, bai lehenengo bileraren ondoren eta bai bigarrenengoaren ondoren, eta hainbat onartu dira, uste dugu horregatik dokumentua onartzeko adostasun bat edo adostasun zabal bat egongo dela. Hortik aurrera, ekarpenak, orain arte bezala ekarpenak jasotzeko prest, eta ia denon artean, segur da guztion helburua da, osasun itun hau aurrera ateratzea herritar guztien alde. Arratsalde on deizuela guztioi, tantahotzak hondamendia eragin du Valentzian, denborale handia izan da asteartean eta gaua luzea. Gutxienez 70 pertsona hil dira eta hainbat desagertuta daude.
Euskal Herrira bueltan estatuaren biktimen aitortzarako eta reparaziorako beste urrats bat egin dute gaur Eusko Legebiltzarrean. Hala aitortu dute legebiltzarkideek txostena jorratu duten adituei eskerrak eman dizkiote lantaldeari egindako lan zorrotz eta zehatzarengatik. 1978 eta 1989 bitartean izandako motivazio politikoko indarkeria egoeran giza eskubideen urraketa jasan dituzten biktimei errekonozimendua eta erreparazioa emateko 12/2016 legeak sortutako balorazio batzordearen urteko txostena aurkeztu dute Eusko Legebiltzarreko Justizia Sailaren batzordean. Juana Balmaseda abokatuak eta Jon Mirena Alanda Euskal Herriko Unibertsitateko giza eskubideen eta botere publikoen UNESCO katedraren zuzendariak. Beste 93 biktimari eman diete aitortza, baina baliabide faltagatik geldirik daudela salatu dute. Atzo itxi zuten Nafarroako gobernuak eta EH Bilduk 2025ko aurrekontuetarako akordioa, 28 orriz osaturiko dokumentua islatzen du hitzarmenak eta aste ugaritan zehar izandako elkarrizketen ostean gauzatu da. PSN Geroa Bai eta Kontibozturekinek eta EH Bilduk 2025ko aurrekontuen akordioa itxi berri dute. Akordioa hainbat astetako elkarrizketen ondoren iritsi da, hurrengo ekitaldirako Nafarroako aurrekontu orokorrek oinarrizko zerbitzu publikoak indartzeko aurrekontuei estaldura emateko diru zuzkidura berma dezaten. Hala jasotzen du testuak azken urteotan hasitako lan ildoari jarraipena emateko. Izan ere, azken urteotan hainbat aurrekontu akordio lortu dira. Lortutako adostasuna 28 orrialdeko dokumentu zabal batean islatzen da, eta exekutiboaren ia ekintza arlo guztietan partekatutako lehentasunak jasotzen ditu. Bai eta etorkizunerako zenbait erronkare. Nafarroako gobernuaren politiketan egonkortasuna sendotzeko. Sinatzaileak bat datoz, herritarren gehiengo sozialaren beharrei erantzuteko gai izango den Nafarroa oparoago, berritzaileago, pluralago eta solidarioago baten bila. Aurreko urtetan bezala, Nafarroako gobernuak eta EH Bilduk akordioaren jarraipen batzorde bat eratzea erabaki dute. Hartutako konpromisoak abian jartzeko prozesua jarraitu alizateko. Baita konpromiso horien betetze maila aztertu alizateko ere. El acuerdo alcanzado y que hoy se presenta no ha sido sencillo, puesto que las dos partes hemos tenido que dialogar para encontrar los puntos en los que compartimos prioridades y salvar de esa manera las evidentes distancias que en muchos de los aspectos nos separan. Naiz eta alderdi ezberdinek adierazi duten ituna lortzea beste urtetan baino gehiago kostatu zaiela, 10. urtea da eskuinak aurrekontuetan eraginez duela eta pozik agertu dira. 2025ko aurrekontuei dagokionez ere Euskal Autonomia Erkidegoan datorren azaroaren 7 ekingo die Jaurlaritzak datorren urteko plan ekonomikoaren inguruko bilerei. Horren harira, Ogasun eta Ekonomia Sailburuak oposizioari ikuspegi zabala izan dezan eskatu zion atzo proiektua aurkezteko baliatu zuen agerraldian. Eusko Alderdi Jeltzalea erabat murgilduta dago bere barne prozesuan. Azaro amaierarako espero da lurraldeetako buru batzarrak berritzea eta azken orduetan baieztatu du Gorka Urtaranek Araba buru batzarreko presidenterako bigarren itzulira aurkeztuko dela. Hala Jone Berriozabala hautagai ofizialistarekin lehiatuko da. Gorka Urtaran Gasteizko alkate ohiak onartu egin du Eusko Alderdi Jeltzalearen Araba buru batzarreko presidente izateko barne prozesuaren bigarren itzulira pasatzea. Hori horrela, Jone Berriozabal hautagai ofizialistari egingo dio aurre. Hala ere Berriozabalek babes zabalagoa lortu du joan den asteko lehen bozketetan, 36 batzokietan irabazi du eta alkate ohia 12 gaiendu da. Bien bitartean Gipuzkoan Eneko Goia Donostiako alkateak ere babes nahikoa lortu du Maria Eugenia Arrizabalagaren aurka bigarren itzulian lehiatzeko, hain zuzen ere Arrizabalaga da Joseba Egibarren hautagai kontinuista. Bizkaian aldiz, David Salinas Armendariz abokatua eta Euskal Selekzioen ofizialtasunaren defendatzaileak Inigo Ansola Markinarrari egingo dio aurre bigarren itzulian, itxaso atutxa ordezkatzeko. Azaroaren amaierarako osatuta egongo da Eusko Alderdi Jeltzalearen tokiko zuzendaritzen aldaketa prozesua eta ondoren beste fase bat abiatuko da Euskadi buru batzarra berritzeko Andoni Ortuzarren etorkizunaren zalantzarekin.
Julen Arzuaga, EH Bilduko kideak Gasteizko Legebiltzarreko parlamentarizateari utziko dio. Ixasare sozialean argitaraturiko ohar batean Arzuagak agur egin dio 12 urte iraun duen zikloari. Hala erabakia hautaketa prozesu publiko batek aurreratu dula jakinarazi du Durangaldeko Urkiola agentzian landa garapenerako kudeatzaile postua lortu baitu. Arzuagak eskerrak emana izan dizkie ere politikarloan aritu den bitartean lana partekatu duen eragile eta pertsona guztiei, baita lagun, familia eta Euskal Herriaren askatasunarekin amesten duen orori. Atzo onartu zuen Espainiako Kongresuak mozalegea bertan bera utzi eta berau ordezkatuko duen araudia tramitatzen hastea. Aldaketa EH Bildu eta Espainiako gobernuak gauzaturiko akordioak ahalbidetu du martxan jartzea. Aukera bat daukagu lege honekin amaitzeko, mozalegearekin amaitzeko. Lege hori erabili zen jendearen aurka, jendea isilarazteko eta bildurtzeko. Lortuko bagenu lege hau hemen aurkeztea urtea amaitu baino lehen, eta zergatik, urte betetze hori 10. urteurrena ez betetzeko uste dut, opari ederra izango litzatekela Gabonetarako. Ertzaintzak mozalege aplikatu dio Euskal Herria Bizirikeko kide bati mendian egindako mobilizazio baten arira eta emakumeak helegite bat aurkeztu zuen isunaren kontra. Horren arira epaiketa jaso zen atzo Gasteizen eta elkarretaratzea egon zen justizia jauregiaren aurrean. Beste behin mozalegea baliatzen duten inongo bermerik gabe militantzia zigortzeko, gelditzen ahalegintzeko. Egitasmo suntsitzaileen suntsitzaileek edozein baliabide darabilte beraien negozioak aurrera ateratzeko. Ezinbesteko da tamainako erokeria honen aurrean altzatu eta aurre egitea, ezein zaintaiaren gainetik. Ez digute balio ingurugiro arazo eta klima larrialdearen sustatzaileek inposatu nahi dizkiguten sasi irtenbide interesatuek. Irtenbidea lurraren defentsan antolaturiko herritarroetatik etorriko da. Gure babes osoa adierazten diogu epaitegian dagoen kideari. Moza legeari ez. Ipar Euskal Herrian polizia armatzeko erabakia hartu dute bai Hendaian eta baita Donibane Loizunen ere. Euskal Autonomia Erkidegoko osasun itunaren negoziazio prozesua aurrera doa eta gaur bildu da mahaia beste behin ere oraingo honetan Gasteizen, bertan izan da Mikel López de Ziordia. Hasi da dagoeneko osasun itunaren aldeko mahaiaren 3. bilera Gasteizeko Europa jauregian. Euskal osasun sistema publiko proaktibo eta preventibo bat lortzeko bildu dira gaur eragile politiko, sindikal eta profesionalak. Aurreko bileran Alberto Martínez Ruiz sailburuak adierazi duenez, dagoeneko adostasun orokorra bildu dute Euskal osasun sistema diagnostikoari buruz.
Alberto Martínez osasun sailburuak asteazken honetan osasun sistemaren egoerari buruzko diagnostiko dokumentuaren gehiengoaren babesa lortzea espero duela adierazi du. Alderdi politikoekin, gizarte eragileekin eta Euskadiko osasun profesionalen ordezkariekin lortu nahi duen osasun itunaren abiapuntua lortzeko helburuarekin. Asteazken honetan Euskadiko osasun egoerari buruzko diagnostiko adostua lortuz, osasun ituna bermatzeko lehen urratsa lortzeko itxaropena azaldu du osasun sailak. Itxaropentzu gaude, uste dugu diagnostikoaren lehen fasea dokumentu hau adostasun handi batekin onar daitekela. Beti ere saiatzen gara osasun itun hau erakitzailea izaten, hainbat ekarpen eta jaso ditugu, bai lehenengo bileraren ondoren eta bai bigarrenengoaren ondoren, eta hainbat onartu dira, uste dugu horregatik dokumentua onartzeko adostasun bat, edo adostasun zabal bat egongo dela. Hortik aurrera, ekarpenak, orain arte bezala ekarpenak jasotzeko prest, eta ia denon artean, zehau da guztion helburua da, osasun itun hau aurrera ateratzea herritar guztien alde. Sailburuak gaineratu duenez, lehen akordio hori lortu ondoren diagnostikoaren dokumentua Eusko Legebiltzarreko osasun batzordera bidaltzea aurreikusten da. Ondoren lehen etapa hori gainditu ostean, itunari buruzko printzipio zehatzak adosten saiatuko dira, osasun sistema indartsu eta eraginkor bat bermatzeko helburuarekin. Bizkaiko eta Arabako anbulantzia zerbitzuan izandako arazoak eta Lapau esleitutako enpresaren irteerarekin amaitu dutenak ere aipatu ditu Martinezek. Osasun sailak kontratu horiek berriro lizitatzeko erabakia adieraziz. Enpresaren barruan zegoen gatazka Lapauen pairatzen ari ziren egoerari leporatu dio. Nola nahi ere arazo hori bideratuta dagoela adierazi du eta prozesu bat jarri dela martxan erabiltzei zerbitzua bermatzeko. Osakidetzari dagokionez ere, larrialdietako anbulantzien baldintzen inguruan mintzatu da EH Bildu, izan ere koalizio subiranistaren ustetan emergentzia zerbitzu guzti hauek kudeaketa publikoa izan beharko lukete. Planteatzen, eta ostegun honetan osoko bilkurara ere proposamen bat dakarkigu. Zehazki planteatzen duguna da, emergentziak erakunde sanitario integratuko anbulantzia guztiak publifikatzea, publifikazio hori prozesu baten egitea, egutegi eta proiektu baten baitan. Zer kontziente gara hori egun batetik bestera, ezin dela egin eta gauzak ondo egin behar direla. Nafarroan, datorren urtetik aurrera, anbulantzia guztiak publifikatuko dira, ez bakarrik emergentzietakoak, publifikatuko dituzte ere ez asistentziala konsideratzen diren eta programatuak diren ambulantziak. Beraz, Nafarroan ona bada, Nafarroan egingarria baldin bada, Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban ere ona da eta egingarria. Nafarroan foru gobernuak indarkeria matxistaren biktimentzako errekurtso berri bat jarri du martxan, oraingo honetan buru osasun arazoak dituzten eta eraso matxistak jasan dituzten emakumeentzako egoitza bat ireki du. Nafarroko gobernuak egoitza baliabide espezifiko bat jarriko du osasun mentaleko arazoak edo adikzioak dituzten eta indarkeria matxistaren biktimak diren emakumeentzat. Datorren urtean zehar, horretarako utzitako higiezin bat egokituko du, 200.000 euroko aurrekontuarekin, eta baliabideak eta arreta emango dizkio pertsona bakoitzaren arabera. Hala, iragarri dute Felix Taberna lehendakariorde eta lehendakaritza eta berdintasuneko kontseilariak eta Patrizia Bat Nabiko zuzendari gerenteak. Prentsaurreko batean, 2025erako berdintasunaren alorreko berrikuntza eta jarduera ildo nagusiak azaltzeko. Su máxima preocupación en el sentido del mayor de los problemas es la violencia machista. Y en ese sentido nosotros encaramos y queremos afrontar la violencia machista porque los datos que nos llegan del ámbito de Fiscalía, ya en este año estamos ya en las 1.700
denuncias por violencia hacia las mujeres. Nabarmentzekoa da gainera 2025ean emakumeengandako indarkeriaren aurkako bigarren ekintza plana eginen dela. Bertan, indarkeriaren arloko neurri zehatzak jasoko dira foru eta toki eremurako. Era berean, NABIk Nafarroan emakumeen mutilazioa prebenitzeko eta horren aurrean jarduteko protokoloa eguneratzeko asmoa du. Datorren urtean gainera, indarkeria matxistaren ondorioz eraildako emakumeen seme-alabentzako diru laguntzen araubidea ezarriko duen foru dekretuaren garapena amaitzea aurreikusten da. Aurrera egingo da ere leihatila bakarra sortzen eta emakumeen aurkako indarkeriaren biktima izatearen akreditazio guztietarako prozedura homogenizatzen. Azkenik, NABIk lanean jarraituko du sentsibilizazio kanpainen bitartez, pentsamendu kritikoaren eta herritarren mobilizazioaren bidez eraldaketa soziala sustatzeko. Gaur bildu da Euskal Autonomia Erkidegoko garraio agintaritza, bilera honetan dabil erabakitzen erakundeak datorren urtean garraio publikoko deskontuek aurrera jarraituko ote duten eta zerbitzua 12 urtetik beherako haurentzat doakoa izango denala ez. Asteazkenean Euskadiko Garraio Agentziak 12 urtetik beherakoentzat doako garraio publikoa abian jartzeko proposamena jorratuko duen bilera izan du. Gaur egun 6 urtetik beherakoentzat doakoa bada ere, Susana Garzia mugikortasun jasangarriaren sailburuak pasaden astean egindako adierazpenetan, adintartea handitzearen proposamena plazaratu zuen. Gainera, Euskotreni eragingo dion auzia 2025ko urtarrilak batean indarrean sartzea aurre ikusten duela argitaratu zuen Garzia sailburuak sare sozialetan. Bestalde, gazteak saritzea helburu dutela jakinarazi zuen sailburuak. Gazteak baitira izan ere, garraio publikoak gehien erabiltzen dutenak, eta fideltasun horrek deskontu txartel zein abonuen bitartez 120ko beherapenak dakartzala maiganeratu du. Ekialde hurbilean Israelen erasoek aurrera dihardute eta azken orduetan 100 pertsonatik gora erailitu armada sionistak Gazako zerrendan. Gainera, Knesetak, estatu honetako parlamentuak, Nazio Batuen erakundeak Palestinan duen agentziaren lana debekatu zuen astelehenean zerrendan. בעד, 10 נגד. אני קובע כי ההצעה בקריאה השלישית ותיכנס לספר החוקים. כעת נעבור לנושא הבא שעל סדר... מה? לברך. הכנסת השכל. אתה רוצה לברך? חברת הכנסת השכל כבר הגיעה, אז היא תברך קודם ואחריה. בבקשה. Kultur arloan, gaur goizean aurkeztu du Bilbon Azkue Fundazioak aurtengo jokoteknia jardunaldien edizioa, bertan izan da Xabi Alo. Jokotekniaren 7. edizioa aurkeztu berri dute Bilboko Euskararen etxe honetan, Bizkaiko Foru Aldundiko, Eusko Jaurlaritzako, Azkue Fundazioko eta Game Erauntziko kideak izan dira bertan. Azaroaren 9 egingo da jardunaldia Euskararen etxean izan bezala, eta bertan 4 hitzaldi, mahai inguru bat eta Game gela egongo dira. Jokoteknia jardunaldietan Euskal Bideogintza Industriako aditu eta jokalariak batera jarriko dira momentuan dauden proiektu interesgarriak ezagutu, industriaren diagnostiko bat egin, eta aurrera begirako ildoak zeintzuk diren argitzen saiatzeko asmoarekin. Eta gainera, euskarazko ekoizpenaren inguruko gaur egongo diagnosi eta prospektiba bat egiten ere saiatuko dira jardunaldietan. 7. antolatu dute aurten Azkue Fundazioak eta Game Erauntziak, eta azaroaren 9 Bilboko Euskararen etxean egingo da.
Jardunaldi honetan, bideojokoen industriak gure hizkuntzaren aberastasunagaz bat egiten dau, eta teknologia barriak eskaintzen deusku esan baliabideak erabiltea, eta euskarazko bideogintzak oihartzun handiagoa izatea gura geunke. Euskara ardatz izango du jokotekniak, gazteek euskaraz jolas dezaten helburuarekin. Eta guretzat oso importantea da, gazteak euskarara ekartzea. Gazteek ikustea euskara erabili daitekeela eskolatik kanpo. Ez dela bakarrik eskolaren kontestu horretan, baizik eta esparru ludiko batean. Aurtengo edizioan gainera hizlari euskaldunak hartuko dute parte. Arlo desberdinetan aditu da bakoitza, eta modu horretara bideojokuei lotutako askotariko gaizek lantzeko asmo edo helburu hori dekogu. Itzaldizek amaitzute, mai inguru euko dugu, esan moduen, Arrobiako, Tartangako eta Digipeneko ikasliekaz, Euskal Herriko industrizen inguruen hausnartzeko, bertan ze helburu dekogu zen, zer hobetu leiken, eta etorkizunera begire ia zer espero da beneurek, horren inguruen hausnartzen ibilko gara eurekaz. Mikel Antero arte zuzendaria eta garatzailea, Maite Martinez diseinatzailea, Ibai Oianguren informatikaria eta bideojoko zalea, eta Unai, Arruga eta izango dira hizlariak, eta aurten berrikuntzekin dator jokoteknia. Begira da Euskal Herrian jarri dugula, hau da, nosbait kanpora jarri dugu begira da, baina aurten barruan jarriko dugu, eta zerbait berezia eskaintzeragoaz aurten, eta da egun horretan, hau da, azaroaren 9 arratsaldez, Euskararen etxean gamer gela bat izango dugula. Eta horrek emango digu aukera, euskarazko bideojokogintza horretan murgiltzeko. Hitzordua beraz azaroaren 9 Bilboko Euskararen etxean. Tabakalera goatz orain ezagutu dezagun Extramision begi distiratsuena izan erakusketa. Tabakaleran ikusgai da Extramision begi distiratsuena izan erakusketa. Jessica Sara Rinland artista zinemagilaren instalazioak topa ditzakegu mugimendudun irudi berriak eta audio grabazioak 20. mende hasierako National Geographic aldizkariko horriekin kombinatzen ditu. Erakusketak sorkuntza artistiko eta audiobisuala sustatu eta arte garaikidearen eta zinaren arteko intersekzioa bultzatzen ditu. Hain justu Jessica Sara Rinlandek ikusmira berriak programan egonaldia egin zuenak monologo kolektibo bere azken film luze erakutsi zuen Donostia Zinemaldian. Eta orain bere lana ikusgai da Tabakalerako 2. aretoan instalazio audiobisuala eta artxibo historiko uztartzen dituena. Rinlanden instalazio audiobisualak Tabakalera komisario duenak 2 kanaleko bideoa biltzen du, bakoitza 10 minutuko zuri beltzan proiektatuak pista anitzeko soinuarekin. Lehen pantaila Londresko historia naturalaren museoan grabatu zen, kamera termikoak erabiliz jatorrian izan eta zaintzan erabiltzen ziren teknologiekin alegia. Kamera horiek kontserbatzaileen lana jasotzen dute, hauek animalia ale disekatuak zaharberritzen ari dira lekualdatuak izan aurretik. Bideoan kontserbatzaileen eskuek kamera termikoan zer ikusita distira egiten dute animalien gorputz geldi eta hotzekin kontrastean. Horrela gizakiaren eta naturaren arteko harremanari buruzko metafora bisual bat sortzen da. 2. proiektzioa berriz infragorrekin grabatutako irudietan oinarritzen da. Reualdin Argentina Fundazioak emandako irudiak dira. Bertan animalia espeziak beren habitat naturaletan berriz sartzeko prozesua dokumentatzen da, Europan gatibualdian egon ondoren. Kamera infragorriek igaraben begien distira jasotzen dute eta extramisioaren teoriak deskribatutako fenomeno bisuala gogora ekartzen dute. Teoria horren arabera begiek igorritako argiaren bidez hautematen dute gizakiek mundua. Rinlandek erakusketa honekin esplorazio bisual eta sentsorialerako leku bihurtzen du aretoko espazioa. Bertan argazkilaritza dokumentalak utzitako ondareaz eta honek orain aldian duen eraginaz gogoeta egitera gonbidatzen du ikuslea. Besterik ez gure aldetik informazio gehiagorako sartu Maikaren atari digitalean edo kuskusiatu gure sare sozialak. Berde Pratok bertsionatutako zu atrapatu artea bestearekin agurtuko gara. Arratsaldeona pasa. Arazoak dira.
Euskadi.